zaitez palkutik momentutxo batez, tartu lekuan elakunen artean. Begira iguzu denoi zuzen begitara, azalpen ugari zor dizkiguzuta. Eta? Kaixo, ni Naroanaz, 13 urte ditut eta Alexandratik nator. Ikusten duzuenez, nire lekurik hoberenak niretzako atletiken futbol zelaiak dira. Niri asko gustatzen zait futbola eta artean jolasten dut eta txikitatik jolasten hasi nintzen. Kaixo, ni Lucia naz, 13 urte ditut eta Lezamakoa naz. Ikusten duzuenez, nire lekurik hobekoena atletiken zelaiak dira. Txikitatik jolastu izan dut futbolean, lehen bizian eta orain arteago. Asko maite dut futbola.